Laboralkutxan online mailegua eskatzea oso erosoa, azkarra eta erraza da. Nahikoa da online bankan sartu eta eskatu online mailegua botoian klik egitea. Barruan zaudela, idatzi maileguaren zenbatekoa eta sakatu kalkulatu kuotak botoian. Berehala, aukeran dauden amortizazio moten taula agertuko da. Markatu nahi duzun epearen laukia. Lauki bakoitzean, hileko kuotan nola geratzen den ikusi ahal izango duzu, hobeto aukeratzen laguntzeko. Jarraian, ezaguzu maileguaren helburua eta ze kontutan sartzea nahi duzun. Eta bete harremanetarako datuak. Amaitzeko, mailegu eskaeraren informazioa erakutsiko dizugu laburtuta, eta berrespengako bat bidaliko dizugu, eragiketa segurtasun osoz egin dezazun. Idatzi gakoa eta klikatu egin eskaera aukeran. Laneko 6 ordu baino lehen erantzungo dizugu.